Venga, grabateko dut, eta bat eratzen bada, oso txarto entzuten bada esan, ekarri du beste mikrofono bat, eskukoa da, baina, bueno, baina horrekin entzuten bada hobeto, konponduko nahiz horrekin, bale? Momentuz ondo entzuten da. Edo eskatu batean, eta jazta batean, eske izaisa, oso izatea aierre izaisa. Bueno, ondo entzun eta probatuko dut beste mikrofonoa, momentu batean, a ber. Jose, zuri ondo entzuten zaizu, baina ondoko egiten dutenean ja hor bai egiten dela... Bai, noski. Bertan zaudetenok, mesedez, alduzuten izkintasunean, egon. Galderaren bat egiten badut jaie, nik ere pikatuko du galdera eta jazta, bale? Eta zuek ere, bueno, badakizu, mikrofono guztiak kendu, eta galderaren bat egiten baduzue, orduan bai. Aktibatu, bale? Baina referentzian ere baduzu ez? Horrein egiten dut, no puedes silenciar. Hemen dago eta gozentan. Agatatu zuen bazoa, bale? Kobratzen da nire hotzarekin. Entzuten da basela. Vale, o sea, hemen isildu duen gazadiaz, eratzen da pilo bat. Oso isildu. O sea, entzuten da dana bitu, bere itziltzen dela nina. Vale? Zaineko gara baso, eta... Venga, vale, joango gara azten, vale? Joango gara azten, eta, bueno, banago ja grabatzen, gero pasatuko duzu, vale? Eta, hasiko naiz, hasieratik ja pantalla partekatzen, beste gauza bat ikusteko, vale? Grabatzen ari naiz miten bertan, konferentzia grabatzen ari naiz, baina bada espada grabatuko du baita ere Lumekin, bale? Bada zuek erabili duzu Lum, bideo grabaketak egiteko, pantalla kapturatzeko eta bar, baina nik egingo dudana izango da, edo egin dudana izan da, Jaitsi programa, Lumek, erabiltzen baduzue, zentzu bezala, dugu, 15 minutu grabatzeko gara, bale? Baina badago orain beste aukera bat, eta da, jaistea ordena gailura, instalatzea, eta hor ez dago mugari. Egin duzue hori bat afiko, egin dut hori bat erdi eta formalika. Eta programa da, hori, estensioa bezalakoa, agertzen da, zer erabili, screen eta kamera, edo screen bakarrik, edo kanoldi, mikrofono aktibatu dago, hasten gara grabatzen, eta jazta. Egingo du konteo bat, atxekako konteo bat, eta hor, hasiko da grabatzen, bale? Badago grabatzen ja, hemen dago botoia gelditzeko edo pausa egiteko, bale? Amaitzen dugunean gelditzeko. Bagaude grabatzen ja, bi aldetatik, espero dut haber bietan ateratzea ondo, eta hasiko gara baina klarunekin, bale? Azteko badakizu zer dut, konkrela virtual bat, guekin edo ikasbiekin, lana partekatzeko, lana bidaltzeko, zuzentzeko eta bar, bale? Azken finean, Meet da Google Suite hori inguruaren
entornoaren beste aplikazio bat, bale? Badakizue gaudenean Google Suiteen aplikazio batean, adibidez Gmail edo Driveen, hemen daude 9 puntu eta hortik hartzen ditugu aplikazio guztiak, Google Suiteeko aplikazio guztiak, eta hor dago ikasketa. Edo Classroom, segun zein eskutxetan daukazu, bale? Badago kalendar, Meet, badaude guztiak, bale? Hasi baino lehen, kontutan hartu erabiliko dugula Classroom, eta Classroom zeo ona batiba daukala, integratzen duela guztiak. Batzuk hasten zaretela egiten Gmailekin mezuak bidaltzeko ikaslei. Drive, karpetak partekatzeko eta dena fornitzeko gorpeta. Classroomen integratzen dira guztiak. Eta orduan, beti egongo gara, edo beti berean dugu mezu bat Gmail bidez, Gmail izango gabe, eta beti izango ditugu gure gehiagoko karpetak Driveen, baina ez ditugu ez da ikusi behar. Zalko lagara batera ikusi horren, baina Classroomen ikusi dudana, zure virtual ikusi izara Classroom barruan, Driveen saltua. Orduan, hirurak, basan dugu pizka bat interkonektaturik daudela. Eta era berean, interkonektaturik dago, imprimakiak, bale? Batzuetan erabiliko ditugu imprimakiak, ez da sortzen. Classroomen sortzen dugunean horretako bat, bidaltzen gaitu zuzen imprimakietara, ez gara zazaltu behar, egiten dugu imprimakiak, eta Barkatu, Jose, ari dira, enkatean ipintzen, ez zaizula ondo ulertzen, ez dela entzuten, mikrofonotik urruntzen zarenean edo mugitzen zarenean, ez dela ondo entzuten. Ez egotik horrez egoten pizka bat horbilan, bale? Ez mugitu gara. Bestela gero aldatuko du mikrofonoa, ja bestearen ginoetu. Bueno, hori, imprimakiak erabiltzen dituzue, baina zuzen. Nik zabaltzen dut imprimakia, betetzen dut edo egiten dut noski, eta gero ateratzen ez eta ditu. Problemari gara, bale? Bueno, orduan, hasiko gara ja, eta sartuko gara Classroomen. Zuek, joango zarete egiten batera, bale? Gutxi gora bera, hau izango da, egingo duguna 2 egun hauetan. Gela bat sortu, beti emango dizue denbora, minutu bat, edo segun zer den, zuek sortzeko da. Ez, Jose, mikrofona aldatu beharko dozu, ez da ulertzen. Aldatuko dut. Bitartean irakurriko dugu zer egingo dugun egun hauetan. Gela bat sortu, denbora eman gela sortzeko, menuak, ikuspegi orokorra, ikasleak gehitu eta tutoreak gonbidatu, haien artean ikasle pare bat gehitu, edo guztiak kalkulu horria erabiliz, tutoreak gonbidatu email berdinarekin, iruzkinak nola egin eta nola desaktibatu, iruzkin pare bat egin eta bati desaktibatu, gelako lana, gaiak, materiala, galdera lana, lan galdeketaduna, berrerabili argitalpena. Banan ikusi eta egiten joan. Notak, ikusi eta deskargatu. Entzuten duzu orain? Bai, hobeto. Bueno, saiatuko gara, hori, 2 egunetan egitea, hori, Mikelek komentatu duena orain, eta gero praktika saio bat. Bigarren orduan, iaia zuen praktikatzen duzuen eta sortzen duzuen zuen gela, eta hasten zareten ja, umeak egitzen, eta zeo zer jagantxo bat prestatzen, eta bat. Orduan biharko, ekarri pensatuta, gai bat, orain ematen ari zareten gai bat, edo 2 aste barru, edo 3 aste barru emango duzuen bat, eta ja, prestatu pizka bat materiala, edo prestatu baita ere, hori, lana edo lan galdeketa duna, hor aplikatzeko, bale? Bueno, venga, orduan, joango gara orain bai Classroomena, sartu guztiak, Classroomen, eta Classroomen sartu bezailazte, agertuko zaizkizu, zuk dituzun gela guztiak. Ez ere ez badaukazu, ez da zer agertuko, bale? Baina normalean, nik adibidez hemen frogak egiteko baditut batzuk, ia kargatzen den. Espero dut, arazorik ez egotea guztiak batera sartuta. Interneten. Bale, Jose, orduan, suposatzen da orain, bakoitza sartu behar dela Classroomera eta sortu. Bai, Classroomera, nirea oraindik ez da kargatu, ikusten ari zarete. Baina sartu guztiak Classroomen, joango gara guztiak batera egiten, Classroomen sartu, gela bat sortu, emango dizue denbora sortzeko eta bar, bale? Eta ia, pizka bat harinago doain.
Vale. Espero dut, asko gaude konektatuta behar bada, gela guztietan baldin bazaudete, bale, venga. Niri agertu zait, ez dakizuei, agertu zaizuen, baina niri bai agertu zait. Eta hor, ikusi alduzue, nik sortuta ditudan gelak. Batzuk dira frogak egiteko, bueno, gehienak, hemen gehienak frogak egiteko, eta ordua sortuko dut berri bat, zuen izenarekin, bale? Hemen, eta ohitu Google Suite ikasko erabiltzen duelako gehi ikur hori, beti izango da zeo zer gehitzeko, batzuetan dokumentuak, kontaktuak, eta bar, baina askotan erabiltzen du gehi hori. Sakatzen badugu orain gehi horretan, badaukagu bi aukera, sartu ikasgela batean edo sortu ikasgela bat, bale? Hori da erabiliko duguna, sortu ikasgela bat. Eta agertzen zaigu menu bat, gela horren ezaugarria jartzeko. Ni normalean bakarrik jartzen dut lehenengoa eta jazta, besterik ez, bale? Hemen jarriko dugu, gure ikasgelaren izena, izan alda maila, 6. B, 5. B, bale? Edo ingelesa, edo gorputxo ziketa, bale? Ni jarriko dut gurutzeta, egingo dut gela bat zuentzat, bale? Izena jartzen badugu nahikoa da, jarri aldugu atala, gai bat, edo ikasgela, baina, bueno, normalean jartzen badugu izena nahiko. Sortzen dugu gela, eta, venga, ia luzatzen ez den askorik, eta oso errez, badaukagu sortuta. Beste aukera zen, sartu ikasgela batean, hori izango da ikasleentzat. Ikaslei aterako zaie bakarrik aukera hori, ez zaie aterako, hori, sortzeko. Baina umeek ere ez dute ez da hori egin behar, bale? Umei bidaliko diegu mezu bat edo inbitatuko ditugu zuzen eta sartuko dira zuzen. Esteka batekin edo gure gonbidapenarekin. Bueno, ez dakin no zaudeten guztiak, joango naiz behar bada pizka bat denboratxo ematen, baina, bueno, hemen baldin bat zaudete ja sartuta, suposatzen dut, venga, guztiok edo. Bueno, hemen daukago ja gure gela, bale? Ikusiko dugu orain hor dagoen menua, eta gero hasiko gara pizka bat ikusten, bakoitza ja sakonki. Bueno, lehenengoa hemen daukagu menu bat, 4 aukerekin. Korrontea. Korrontea bakarri da iruzkinak jartzeko gelan. Iruzkinak, ez lana, ez materiala, ez errez. Normala erabiliko dugu bakarrik gure artean, txat antzeko modukoan, zeo zer partekatzeko. Bueno, noiz joan nahi duzue, ez dakit mendira. Edo zer irutu zaizue gaurko klasea, gaurko gaia. Edo zer, bueno, horrelako gauzak. Normalean oso gutxitan erabiltzen da. Eta, bueno, bakarrik hori, iruzkinak egiteko gure artean. Ikasleekin edo ikasleen artean, edo, bueno, gure artean, bale? Momentu batean, eta irakasle batek egiten baditu iruzkin ez aproposak, kendu alzai aukera egiteko. Gero ikusiko dugu nola. Hor, agertuko dira baita ere, hemen agertuko dira, nik jartzen ditudan lan guztiak eta material guztiak. Publikatzen dut. Barkatu, Jose, lehenengo galdera. Bai? Euskaraz erakusten ari zaren guztia, nik gazteleraz daukat. Hori aldatu aldezaket? Bai, aldatu behar duzue las opciones de la cuenta de Google, bakotxak. Vale. Biharko egingo dugu. Biharko dugu hain olain eta biharko ja daukazuen, bale? Venga. Bueno, hemen agertuko dira hori. Irakasleak publikatzen dituen gauza guztiak, bai materialak, bai lanak, bai galdetegiak, hor agertuko dira. Agertuko da irakaslea, publikatu du lan bat, edo horrelakorik. Bueno, ikasgelako lana, bigarrena. Hemen bai, izango dugu, edo hor, sortuko dugu lana, sortuko dugu materiala, dandan egingo dugu hor. Hor benetan egingo dugu lan, beti, irakasle moduan, bale? Jendea bakarri da, hori, ikasleak, orain bakarrik dago irakasleani, konbidatu aldira beste irakasle batzu baita ere zurekin batera lan egiteko gelan, eta ikasleak. Eta berriro, hemen ikasleak gehitzeko. Gero ikusiko dugu nola. Eta notak, hor agertuko zaizkigu dauden nota guztiak. Lan guztiak, ez dela antzeko taula batean, agertuko dira nota guztiak, ikasle guztiak, eta lan guztiak. Bale? Bai.
Haiei ez aia agertzen. Ikasleek ez dut ikusten notak, noski. Ikasleek bakarrik ikusten dute korrontea, ikasgelakoan eta jendea. Notak, haiek ez dituzte ikusten, bale? Ez daukate menu hori edo aukera hori menuan. Bueno, bueltatzeko gelara, normal, sakatzen dugu izenean, hor bertan izenean, eta bueltatzen gara menu orokorrera. Hortik mugitzen garenean, edo pizka bat galduta baldin bagaude. Hemen daukagu beste aukera bat, pantailan, eta dira esarpenak. Baina esarpenak baita ere gutxitan, bukitu. Berriro da izena jartzea edo lehenengo pantailan agertu zaiguna, gero orokorrean, kudeatu gonbidapen kodeak, hori ez dugu ukituko, eta hemen bai, gonbidapen esteka, eta ikasgelaren kodea. Gonbidatzeko ikaslei egin aldugu zuzen, gero ikusiko dugu nola, eta egin aldugu, esteka hau kopiatuz, gonbidapen esteka. Kopiatzen dugu hemen sakatuz, kopiaturi dago, bagoaz gemailera, bidaltzen diegu mezu bat guztiei, eta link hori. Haie bakarrik sakatu behar dute linkan, eta sartzen dira gelan, bale? Hori da erabat. Bigarrenera da kodea, eta hemen daukago ikasgelaren kodea. Kopiatzen badugu kode hau, hartu eta kopiatu, eman aldiegu paper batean, edo eman aldiegu baitare korreo baten bidez. Normalean beti erabiliko dugu falta denera, baina biago badaude baitare. Haie sartuko dira en Classroom, sartuko dira lehenengo pantailan, sakatuko dute gehi hori, lehen sakatu duguna, agertuko zaie sartu ikasgelan, eskatuko die kode bat, jarriko dute hori, eta sartuko dira. Baina pauso gehiago dira, orduan badago bestera bat errezagoa. Bueno, eta hemen, normalean aukera hori ikutsiko ditugu beti horrela, Meet konferentziak sortu alditugu ja, hori da berria, COVID-arekin guztiok, eta batez ere Google eta barrekoak, badaude ezaugarri berriak jartzen eta sartzen, bale? Eta orain adibidez hartu dute, hemendik bertatik, sortzea Meet konferentzia bat. Gemailetik ere zuzen egin alda orain, Meet konferentzia bat. Ohitu behar garenez, baleko guztietan jarri dituzte. Eta kalifikazioak nola jaso, baina hemen ere normalean ez dugu eser ikutuko. Venga, izten dugu lehio hau iza horretan, eta hemen bakarri daukago beste gauza pare bat. Pizka bat aldatu gure gelako irudia. Hautatu aldugu gai bat, hor sakatuz, agertzen dira gai batzuk, eta orduan hori bakarrik aldatzen duena da burua, ez da, irudia edo. Hartzen dut beste bat, hartzen dut adibidez hau, hautatu, eta jazta, eta aldatzen du irudia, bale? Eta hemen daukagu kargatu argazki bat, kargatu aldugu argazki bat gure ordenagailutik, hor beretan jartzeko, hemen buruan jartzeko, bale? Egiten baduzu adabizea eskolako argazki bat edo gelako argazki bat, eta jarri nahi baduzu hor buruan, zure gelako irudi moduan, hautatzen duzu ordenagailutik, beti bezala zabaltzen dela esplorador de Windows, bilatzen dugu, eta kitu, bale? Eta hor jartzen dugu nahi dugun argazkia. Hemen daukagu berriro kodea, gelaren kodea, eta hemen berriro sortzeko Meet konferentzia bat gelakoekin. Bueno, hori da gutxi gora bera daukana pantalla principala, orokorra, bale? Joango gara orain ikuste ja poliki-poliki eta pizka bat hasi lanean. Bueno, korrontearena. Gogoratu, iruzkina bakarrik egiteko, Idatzi nahi baduzeo zer, sakatzen dut hor, eta idazten dut. Nahi dudana, gela, osoan ikusteko, bale? Bale. Esaten diot hemen argitaratu, eta jazta, bale? Sakatzen badugu irukian, agertzen dira, gero ikusiko ditugu baita ere, ja aprobetxatuko dugu hemen ikusteko, badaude aukera, argitaratu, programatu edo gorde ziriborroa. Argitaratu aldut momentu honetan, programatu aldut agertzeko bihar adibidez, hemen hartzen dut eguna, eta hemen hartzen dut ordua, eta orduan, programatu aldugu agertzeko edozein momentutan, bihar edo. Edo gorde ziliborroan, ez publikatu oraindik, gero bera bada aldatuko dut, eta sartuko naiz berri aldatzeko. Orain argitaratuko dugu, eta jazta, bale? Hori argitzen da guztietan, bale? Mezua edo horrelakorik, eta jazta. Bueno, jendea, joango gara jendearen gana, pizka bat azteko gonbidatzen jendea, gelan, bale? Eta hemen, oso simple eta oso horreza. Gauza bakarra, aurretik, komeni dela presizatea zeo zer, bale? Nik egiten badut hemen
gonbidatu jendea, agertzen zait idazteko helbide guztiak, bale? Egin aldut banan-banan, eta orduan lan kriston lana da, bale? Banan-banan joan idazten hor ikasle guztien helbidea, edo normalean, suposatzen dut, izango duzuela, bai Excelen, bai Google kalkulo horrietan izango dituzue zerrendak, gelako zerrendak. Gehitu zutabe bat korreo guztiekin, jarri koma bat guztien atzean, bale? Koma bat, jarri, adibidez lehenengoa, zuzendaritza@gurutxeta.hlhi.net, gehitu koma bat atzean beti. Eskatzen du, zerrenda bat jartzen baduzu, kreatu honen, eskatzen du, zerrendare separados por komas. Vale? Orduan, nik baldin badauka ja prez, nire Excel edo nire kalkulo horria guztiekin, bakarrik hartu behar ditu guztiak, kopiatu, eskuineko botoiarekin kopiatuko dut, bueltatzen naiz nire gelara, benga ja orain zen galtzen, eta hemen itxasiko ditut, pegar. Agertzen dira guztiak, ematen diot intro edo sakatzen dut hemen, zuzen, gehitu hartzaileak kontuz, sakatu behar duzu, batzuetan, gonbidatu, oraindik ez dago aktibaturik. Sakatzen badu gainean, bai agertzen dira ja guztiak banan-banan, eta gonbidatu, jazta. Basadoeten nire gelan, irakasle guztiak. Hemengo irakasle guztiak nire gelan sartuta. Ui. Ezin dira gonbidatu? Bale. Mikel, hori zu jakingo duzu, agian. Administratzaileak badauka gaituta parte hartzeko beste domeinu baten klasetan, geletan. Ez dago batik gara. Vale, venga. Bueno, ez dago problemari, bakarrik ez zaretena egongo zuen, nire gelan, Jose, parkatu, entzuten da? Bai. Zenolako helbidea dakazuzu? Dela Gmail? Ez nire funtzionatzen egin begune0lau.net. Eta ni badaukat aktibaturik edonor konbidatzeko nire geletara. Baina gure dominioan gure helbideekin konektatu beharko ea. Vale, aktibatu behar duzue que los de vuestros dominios se pueden apuntar a cualquier clase. ¿Ulertu? Zion, begiratuko da, bale? Administratzaile konsolan, bueno, lasai, biharko egingo dugu orain egiten ez baduzu. Baina zuen administratzaile konsolan aktibatu behar duzue. Los usuarios de mi dominio, de Gurutxeta, se pueden apuntar a cualquier clase. ¿Vale? Hori aktibatu behar duzue. Eta adrebez baitare, nik adibidez aktibatu behar izan dut, cualquier usuario de un dominio se puede apuntar al mío, ¿vale? Egon behar da aktibaturik, bestela ez duen hartzen. Administratzaile konsola, egin behar du administratzaileak. Mikelek edo Ikerrek. Bueno, dena denez dago problemarik, bakarrik, bueno, zaretela egongo, zuek egin badu zue froga, egin zue froga zuen artean, gonbidatu pare bat, gonbidatu zuen artean pare bat, eta zuek ez duzue problemarik izango. Vale? Zuek ez duzue, nik gonbidatuko dut bat frogak egiteko. Bueno, behitu, nik jarri ditut bi nire dominiokoak, hauek dira nire dominiokoak, begune0lau, eta gonbidatu ez dago arazorik. Gonbidatu zuen artean, hartu pare bat, ezagutzen dituzuenak edo, eta gonbidatu, bale? Egin duzue, gonbidatu duzue baten bat? Vale, venga. Vale, gonbidatu duzue baten bat? Vale, venga, hori.
Agertu zaizu zuen? Bai? Bai, arraro izan da, gertu dira uste dut, 28 bakarrik ezin direla. Ez dugu horatzen, baina uste dut, 28 bakarrik agertu direla. Ezin dizirena gonbidatu, eta 40 piko zarete. Orduan, behar bada batxoi, ailegatu zaizu eta beste batxoi, ez? Baina hori bai, arraro. Ba, a ber, momentu batean nik gomendatzen dira, guraso. Gemilien bidez, egiten duzu nondik, asko zer ezago, gurasoak ohitzen dira pizka bat, jakin dago espazio bat gelarako. Eta bueno, eta noizean behin bidaltzeko bideo bat, pake behan, noski, beti gurasoekin. Bueno, a ver, joder, ez da zabaltzen, Vale. Vale, gonbidatu duzu jendea. Vale, venga. Venga. Gurasoen Gmaila edo? Guraso, nahi duzuna. Bat ala bestea nahi duzuna. Orain ikusiko dugu. Bueno, a ver, venga. Gonbidatu baduzu baten bat, nik egin du gonbidapena. Bueno, hemen, adibidez, batek bai jaso du gonbidapena. Eta uste dut, agertu dela hor pantailan, ezin direla gonbidatu, ez dakit orain, ez dut hori ikusi, baina uste dut jartzen zuela 28. Orduan behar da batzuk, bai jaso duzue gonbidapena, eta beste batzuk ez. Hori bai, arraroa. Guztio zaretelako dominio berberakoak, baina bueno. Baina batek hemen jaso du. Batzuek jaso duzu eta beste batzuk ez, arraroa, Vale? Baina bueno. Venga, nik egin du... Jose, barkatu. Bai. Hor, zurekin daudenekin, nork jaso du eta nork ez? Hemen bideo hiru jaso dute. Lekanek. Nekanek jaso bai? Eta nork ez? Nekanek eta nork gehiago jaso du? Gloria. Besteek ez. Eta nork ez? Besteek ez, beste guztiek ez. Baina nork ez? Elena ez du jaso? Baina nik nola dakidan. Nik ez dut jaso egin ez dut. Korreora joan. Vale. Ni esker? Vale, venga. Bai, ordezkapena da. Bueno, badena den, ematen du batzuk baiez. Bueno, venga. Nik ez. Egingo dugu froga ikusteko nola jasotzen duen ikasleak eta nola sartu, bale? Nik gonbidatu dut ikasle01@begunezerola.net, sartu naiz bere korreoan, ikasle01, eta hemen daukat gonbidapena. Invitación a la clase Gurutxeta. Sakatzen badu gainean, bale, hemen daukat unirse. Baina, hasta zuzen, banago gelan. Ez naiz inondik pasatu behar. Zuzen, ikaslea sartuko da gelan. Horregatik da, hau da, erari zuzenena gonbidatzeko. Lehen ikusi dituguna, kodearena eta link, esteka, behar bada, esteka baita erarina da. Baina hau, harinena eta kontrolatuena, bale? Eta bitu, orain nago ikasle moduan, ez eta gertzen ja notaz, bale? Ez eta gertzen notaz ikasle moduan nagoelako. Bai egin alditut iruzkinak eta bar, ikasle moduan, hemen egingo ditut iruzkinak eta bar, baina, bueno. Venga, jarriko naiz berriro irakasle moduan. Ez dakit batek zuen artean hor baldin bazadete bi, egin nahi duzuen, egongo ez ikasle moduan, irakasle moduan. Batzuetan, galdo egiten zela pizka bat, jakiteko non zauden, hori, notak agertzen dira, irakasle moduan nago. Ez dira agertzen notak, ikasle moduan nago. Bale? Ez nik daukat bileio desberdinak. Badaukat bileio desberdinak hori interneten, bale? Hemen daukat
ikaslearena eta hemen daukat irakaslearena, bale? Orduan bide jo dauka zabalik, Google Chromen. Bueno. Vale. Venga. Jarretuko dugu hori, ikasleekin. Badaukagu zerrenda eginda ja, suposatzen da. Baina, bueno, lehenengo gauza, Hemen, ikusten baduzu agertzen dira, da negritas edo grises. Grises agertzen bada esan nahi du, oraindik ez duela hartu gonbidapena. Eta ez dela sartu gelan, bale? Beltzez daudenak, bai, hartu dute gonbidapena, eta ja sartu dira gelan, eta ja daude aktiboki gela barruan. Bueno, normalean hemen agertu behar zen gonbidatu tutoreak, bale? Eta ez da agertzen, orduan, 3 puntuetan sakatuko dugu, ikasle bakoitzean, eta hori ikusiko dugu, hori, menu txiki bat. Bidali mezu elektronikoa ikasleari, horregatik, jazta, bagaude Gmailen. Bidalia diogu hortik, mezu bat, Gmailen sartu gabe. Eta beti kontrolaturik hor, bale? Bidali mezu elektronikoa tutorei, bale? Eta gonbidatu tutoreak. Eta kendu tutoreak. Bueno, tutoreak gonbidaturik ez daudenez, gonbidatuko ditu tutorai. Gonbidatu tutoreak. Eta hemen zer jarri behar duzu? Gurasoen Gmaila. Edo berbera, umearena. Normalean, eta 6. maila arte beti eskatu behar zaie baimena, gurasoei horrelako gauzetan aritzeko umeak. Orduan, suposatzen da, pasatu behar diezuela baimen bat, onartzen, argazkiekin bezala, ez da? Onartzen, kontu bat egingo diezula umei, baina haiek izango direla azken finean kudeatzaileak. Orduan ez duzu zergaitik erabili behar bi kontu momentu batean. Gurasoak sartu aldira beti, eta, bueno, sartu aldira, sartu behar dira beti. Umeen kontuetan... Bai, Jose Luis, baina hor, kontatuko dizu pizkatxo bat, eskolako erabakia da, egin dugu, ikasle bakoitzari sortiko diogu bat, korreo bat, eta dominio berdinean sortiko diogu guraso guztiei beraien korreoa. Horrela, gurasoekin guk harreman bat izan nahi badugu eta ikasleek ez badugu nahi ikustea korreo hori, mantendu aldugu familiekin... Bai, ondo dago. Horrela daukazue, komunikabidea bestela ikusten dute haiek dana, noski. Hori bai, ondo dago. Lan bikoiztea da, kontuak, baina, bueno, baina bentsak gero kontaktu esateko gurasoekin ikasle ikusi gabe. Bueno, orduan... Jose, parkatu. Bai. Bai, saiatu oin, por favor. Zer? Saiatu oin gonbidatzen, dinot, behar izan ez gero. Gonbidatzen zer? Nor? Irakasleak, egin dozuna. Gurasoak? No, irakasleak... Beste irakasleak, saiatuko naiz berriro, bale? Dinot, behar baldin badezu, Venga, ateratzen zean hemendik, saiatuko naiz berriro gonbidatzen, bale? Venga, bueno, hemen, zer jarriko dut orduan? Gurasoen helbidea, bale? Nik kaso honetan jarriko dut orain beste bat. Vale. Venga, gonbidatuko dut. Orduan badaukat ja, suposatzen da hori dela ikasle horren gurasoa, ama edo aita, bale? Orduan badaukat ja hor, agertzen zaila Jose Frogak gonbidatua, bale? Eta, bueno, gero ikusiko dugu nola zertarako egin baita ere hori, gonbidapen hori, bale? Horren ikusiko dugu, venga. Saiatuko naiz berriro gonbidatzen jendea. Ia zer esaten duen, ia orain dagoen en el portapapeles, bai. Vale, eta hor suposatzen da guztia zaudetela, eta gonbidatzen bazaituzte, ia zer agertzen den, venga, luzetzen ari da hori, seinale hona da, bai, behar bada orain, guztia gonbidatuta, bale? Orain bai, guztia zaudete gonbidatuta nire gelan. Eta hemen ja, bai, eta orain, ja agertzen zarete hor guztiak, bale? Venga, ez dakit lehen aldatu duzu zeo zerik, el momentu honetan? Bai, permisoak aldatu dut. Hori da, bale, venga, jazta orduan. Venga, orduan bagoaz, venga, jendean geunder, ezta? Bai, venga. Bueno, Jose Frogak, gonbidatu dut dio tutoriali, ezta? Bueno, joango naiz beste lehiora, itxiko dut ikaslearen saioa, eta zabalduko dut gurasoena, bale? Jose Frogak zen.
Da, banago, gurasoen kontuan, Gonbidatu dudan gurasoaren aita edo amaren kontuan. Venga, joaten banaiz, bere gemailera, espero dut ez, vale, itxiko dugu hau, eta itxiko dugu hau. Vale, joango gara gemailera. Vale, joder, ala, error temporal. Ai, bera kargatzen den orain. Vale, hau da gurasoen korreoa. Gurasoen korreoa, vale? Jose Frogak gonbidatu dudana. Jose Frogak kontuan dago. Eta hemen dago mezu bat, jaso du mezu bat. Eta hor, agertzen da, tutorea izatera gonbidatu zaitu, hori, zure seme-alabaren irakaslea, vale? Onartzen baduzu, bueno, Jose Clarun zerbitzuaren posta elektronikoa, onartu. Vale, agertuko zaizu mezuan, noiz edo zenbatero jaso nahi duzuen informe bat gelan egiten den lanarekin. Hori gurasoentzat, bale? Ikusten ari gara gurasoena eta ikasleena baita ere pizka bat ideia egiteko, Orduan, gurasoek esango dute, bueno, astero jaso nahi dut txosten bat, egunero jaso nahi dut txosten bat, edo ez dagoela gurpenik. Bale, astero jaso nahi dut. Haiek aukeratzen dute. Eta egunero... Ez, baina zuk ez duzu bidali behar, txostena, automatikoki egiten da, Bale? Zuk bidaltzen baduzu gaur lan bat, adibidez. Lan bat, ornodunak edo ez dakizet, agertuko zaie hor, gaur, ornoduenen lana egin dute, agertuko zaie, zuzen. Zuk egindako lanak edo materialak edo horrelakoak. Orduan zuk ez duzu zer egin behar, bale? Haiek aukeratzen dute noiz jaso, noiz zero jaso, eta jazta, bale? Venga, berdin, behitu hemen agertzen da gonbidatu tutoreak. Lehena horrekoan ez da agertu, baina normalean baina da agertu behar da, gonbidatu tutoreak. Venga, ikasleekin ez dakite jendearekin galderaren bat duzuen, ikasleen kudeaketarekin, bale? Galdera bat baldin baduzu hortik baita ere egin, Behar badazuek ja egin dituzue batzuk, eta gonbidatu dituzue, eta ikusi duzue hor, bale? Hemen dagoena hori da, gurasoen aukera baita ere. Haiek gonbidatzeko, eta zuzen, bidaltzeko, 3 puntuetan sakatuz, mezu bat, bakarrik, bale? Ikasleari, kasu honetan ikasleari ez daudelako tutoreak, baina hemen baina ikasleari edo tutorei bidali mezu bat. Hori da importantea, batzuetan atzo, adibidez, ez dakit atzo edo egun bideokonferentzia batean, eta ez dakit batzuekin kontatzen nola sortu da, nola. Zaten zuen zaila da, baina, eta nik esaten nuen, zaila dena da ibiltzea, orain manoa gemailera, orain manoa draibera, orain manoa draibera. Hori bai dela zaila. Benetan, hemen bai dela sartzea pizka bat trasteatzea hasieran, hori bai izan behar duzu denbora egiteko, bale? Eta hortik aurrera, erresten du gauzak pilo bat. Venga, ikasgelako lanera, joango gara ikasgelako lanera, eta hor bai, benetan egongo da, mamia. Hor dago, nola sortu. Desberdindu ditugu bi gauzak, materialak eta lanak. Materialak izango dira bakarrik, konsulta materialak. Eta konsultatzeko gai bati buruz, utzi aldiot, driveko dokumentu bat, ordenagailuan daukadan dokumentu bat, esteka bat interneten, bideo bat YouTubekoa. Izango ditut aukera batzuk, haiei usteko materiala, gai bati buruz, informazioa bilatzeko eta murgiltzeko gai horretan, bale? Bigarrena izango da lana. Eta lanetan, bi desberdintasun baita ere egingo dugu. Izan alda, lan bat nik zuzentzeko, badaukat hor adibide pare bat eta gora nik utziko ditugu, edo izan alda, lan galdeketadun bat. Hori da, formulario bat. Eta formulario horretan, galderak, eta iaia erabili, hori, kontrol moduan, test moduan, horrela, bale? Formulariak denau bete ditugu behin baino gehiagotan, ez da? Galdetegiak, hori, konsultatzeko edo eskatzeko zure iritzia gauza bat buruz.
Bueno, orduan, ikusiko dugu, lana sortu. Sakatzen badugu sortu botoian, agertzen da lana, lan galdeketa duna, galdera bat bakarrik egitea. Orduan, galdera oso gutxitan erabiliko dugu. Bakarrik da galdera bat egitea. Materiala, berrerabilia argitalpena, baldin badaukagu beste gela batean lan bat eginda edo galdetegi bat edo horrelakorik, hartu aldugu hortik eta gela honetara ekarri. Orduan berrerabiltzen dugu eta ez dugu errepikatzen. Eta gaia. Hasiko gara gaietatik. Antolatu behar dugu gure gela, eta gure gela antolatzen badugu, eta normalean egiten baduzue mailaka, 6garrena, 6garren B, 5garrena, 5garren B, gero sortuko ditugu gaiak. Eta gaietan egongo dira, hori, erabiltzen ditugunak. Eta hasiko gara, adibidez euskera, eta gehitu. Berriro beste bat, eta jarriko dugu mate. Eta horrela joango gara jartzen, bai guztiak. Joango gara jartzen guztiak. Eta, bueno, eta behar ditugunak. Hori bai, aika, antolatuko dugu gela, gero materiala edo lan bakoitza jartzeko behar den lekuan. Baten batek planteatu aldu egitea gela bat bakarrik baterako, edo beste bat euskararako, baina zoramen bat da. DBH-en behar bada bai, egiten dira gaika, ez da gelak. Baina hemen zuek, nik uste dut, mailaka egin behar duzuela. Bueno, ara gertzen dira orduan inguru mate eta euskera, sortu ditudan gaiak, eta horren hasiko garaiz, hori, sortzen materiala. Eta materiala sortzeko, berdin, sakatuko dugu, sortu eta materiala. Venga, eta ja, badaukagu lehio bat, pizka bat ezagutzeko, gero oso antzekoa izango delako materialarena, lanarena, eta bar. Hor, bete behar ditugu, eku batzuk, eta bestelik. Lehenengoa izena, bestela, ez, egingo dut adibidez mate bat, batuketak. Batuketak. Deskribapena, jarri nahi badio deskribapen bat, esateko zer egin behar duen, jartzen dio, bestela ez. Askotan ez da behar. Adibidez, hemen, egin batuketak, ondo pensatu eta ondo egin batuketak, eta jartzen diogu deskribapen bat. Ez da beharrezkoa. Bueno, gehitu, hemen bai, jarriko diogu materiala. Bueno, jarri dio batuketa, beba hori lanerako da, baina, bueno, suposatu, aldatuko dugu, jarriko dut, ornodunak. Materialaren ez, hobeita ornodunak. Venga, gehitu, orduan, zer egingo dut? Gehitu Google Drive-eko dokumentu bat, interneteko esteka bat, fitxategi bat ordenagailukoa, edo YouTube-eko bideo bat. Noski aurretik izan behar ditut bilatuta edo gordeta, material horiek. Google Drive-era baldin banoa, esaten badiot Google Drive-en bilatzeko, jazta, bilatuko dut hor nire Drive-en, kontu horrekin dudan Drive barruan, badauden, dokumentu guztiak. Hemen agertuko dira azkenak, erabili ditudan azkenak, baina joan ahal naiz nire unitatera eta hor bertan bilatu nahi dudan dokumentua. Noski, aurretik izan behar dut prest dokumentu hori, gero gehitzeko. Baldin badauka dokumentu bat hor informazioarekin ornoduenei buruz, jartzen dio. Ni jarriko dut orain ala, hau, zuek erabiltzen ari zaretena. Burutxetak elazun, baina noski, zubarezen da informazioa goen behar dela. Bueno, gehitu, jarraituko dugu. Esteka, baldin badaukat, hemen, ornoduenei buruzko horri bat, hartuko dut edo zeina, ornoduen Wikipedia, Enciklopedia Azkena. Pasatu nahi badiet link hori, hor bilatzeko informazioa, bakarrik egin behar dudana da, kopiatu link hori, goiko helbidea kopiatu, eta hemen esteka itxatzi. Gehitu esteka. Badaukate ja, bi gauza informazioa bilatzeko horri buruz, Jartzen badiot, hirugarren aukera,
fitxategia agertzen zaigu aurreko lehioa. Azkena kargatu, azkena dira dreibekoak. Hemen, gelditu behar naiz, honetan kargatu. Kargatu da, ordenagailutik, igo. Vale? Eta orduan hor gehituko diot, ordenagailuan daukadan dokumentu bat. Word bat, edo aurkezpen bat, vale? Edozein dokumentu. Ornodunei buruz hitz egiten duena, berak, informazioa hartzeko. Edo YouTubeen baldin badaukat, berdin, YouTubeen baldin badaukat adibidez. Ornodunei buruzko bideo bat. Berdin, adibidez lehenengoa, partekatu agertzen den esteka kopiatuz, esteka hau kopiatuz, partekatu atalean agertzen dena, edo berriro ez aldatxeagatik, beti egiteagatik gauza bera, goikoa kopiatzen dugu, eta bueltatzen bagara gure gelara, gehitu YouTube, hemen bertatik egin aldugu bilaketa, jarri zeo zer eta bilatu, baina, bueno, daukadanez ja nirea gordeta, egingo diot pegar, bale? Bilatu, aukeratu, eta gehitu, bale? Badaukat orduan, 3 material jarrita, hor, ikasleak informazioa bilatzeko, informazioa aztertzeko, eta bar. Hau da materiala, bale? Gero eskatuko diogu lan bat, berbada? Hau amaituta gero, edo materiala aztertuta gero, eskatuko diogu lan bat. Gero ikusiko dugu, nola, bale? Lanak. Eta hemen sortu botoian, momentu honetan sortu aldu dokumentu bat. Baldin badauka sortuta, behitzen du. Baina momentu batean sortu aldut orain dokumentua. Hori normalean ez dugu egingo, ez da ere. Izango dugu ja horretik, prez, ez da, dokumentua eginda. Ez gara jarriko egiten dokumentua, justu, materia sortzen ari garenean, bale? Baina hortik ere sortu aldea momentu horretan. Bueno, eskuineko aldean gelditzen gara, eta hor, esan behar diegu, norentzat den lan hori. Hauekin, nik esan alditut gela gehiago, eta badaukat gela gehiago, froga horiek, bale? Eta momentu batean, bidale aldiot, 2 geletara lan hori, edo aldatu gela, baina normalean ez da gertatuko ere. Gela horretan, baldin bagado esartuta, bada, prestatzen ari gara gela horretarako dana. Ikasle guztiak, guztiontzat, edo batzuentzat bakarrik. Hor baita ere aukera daukagu, lan batzu sortzeko bakarrik talde batentzat. Edo ikasle batzuentzat. Ni baldin banoa hemendik jendea desgaitzen, horientzat ez zaie bidaliko. Eta bidaliko zaie bakarrik, pikaturik dauden ikaslei. Bale? Normalean, egingo dugu beti ikasle guztiekin. Bueno, normalean, hemen bai batzutan, aprobetsatu alda lan desberdinak bidaltzeko, errefortzu lanak eta bar, bale? Orduan hemen, aukeratuko nituzke, hori, norentzat, zeintzuentzat. Eta hemen bakarrik falta da gaia, ez dago gairik, baina noski, ornodunak denez, bai harriko dut inguru barruan. Bale? Gaia izango da inguru. Askotan hasten da gaia, Eta hasten bada gaia, venga, egingo dugu. Orain ez dakit egin aldo izan dugu dudan. Venga, ez dago gairi, bale. Hasten bezaigu jartzea gaia, konpondu aldugu gero, Ikusiko dugu orain nola. Eta hemen berriro, argitaratu aldut ja lana, edo programatu aldut bihar argitaratzeko, gorde aldut ziliborroa berriro saltzeko gero, konpontzera edo amaitzera, edo baztertu. Venga, publikatuko dugu. Eta bitu non agertu den, goian agertu da, inguru kanpotik. Eta orduan ja, hasten da pizka bat, nahazte borrazte bat izaten, ez da? Suposatzen da, publikatu behar zela, hemen inguru atal barruan. Bueno, okertu eginez eta kanpoan utzi dut, banoa 3 puntuetara, eta esaten diot, editatu. Badaukat editatzeko aukera, ezabatzeko aukera, eta kopiatu esteka. Kopiatu esteka beste leku batetara eramateko adibidez. Bueno, editatuko dut.
editatzen dut, agertzen da berriro dana, eta esaten dut, venga, gaia, inguru, jazta, bale? Eta orduan berriro argitaratzen dut, gorde, eta agertuko daia inguru atalean. Bale? Hemen daukaia inguru atalean, ikasleak, non dago, gurasoen, venga, banago ez ditu galduko denbora gehiago ikusten. Ikasle ikusiko dute antxeko, sakatuko dute, lanean, hemen daukate, hori, 3 materialak, ikusi aldute banan-banan sakatzen, baina, bueno, ikusi materiala, eta banan-banan sakatzen ikusiko dute materiala, hori, informazioa aztertzeko edo, bale? Venga, nahi duzue 5 minutu edo sortzeko material pare bat? Venga, egingo dugu atxeden txiki bat eta beste txapa ez, eta aprobetxatu sortzeko edo jartzeko material pare bat hor bertan, ikasle. Suposatzen da zuzen joaten zarela. Egin berriro. Bai, agertu behar da lehio bat, bilatzeko YouTubeen. Egin beste bat, egin Google Drive adibidez. Jode, rekargatu horria, goia. Batzuetan gauza raroak egiten, beste dago beste. Kargatzerakoan horria edo horriako gauzak egiten. Noski, beti izan behar duzue prestatuta materiala, Google Driveen, edo ordenagailuan, edo estekak zabalik, YouTubeko horria zabalik. Jose, nik uste dut puntu horretan garrantzitsua dela esatea, zuk zerbait, irakasle moduan zerbait publikatzen duzunean, ikaslei e-mail bat iristen zaiela esanez, zure irakasle publikatu zerbait. Aizue, esedez, izildu momentu batean. Aizue, a ver, Mikel, zer? Bai, garrantzitsua dela kontatzea, zuk zerbait publikatzen duzunean irakasle moduan, ikaslei e-mail bat iristen zaiela esanez, bai, guztiek dugu orain e-mailan, esanez, joan publikatzen eta ikusiko dugu hemen, nola jasotzen duen, baita ere ikasleak, bale? ez guztiok ikusi dugu korreoan, guztiok gaude gonbidatuta da eta zure klasera. A ver, venga. Ikasle 0 bat. Ez hori bakarrik, dokumentuan, partekatu dizuetan dokumentuan, bekaldean badaukazue esteka bat, bale? Bera, ikusi aldugu orain esteka hori, egiten duzu bitartean. Bueno, Jos ikasle 0 bat, ez hemen dago bestean. Bale. Bale, ikasle moduan nago orain, bale? Hau da, gonbidatu dudan ikaslea, ikasle 0 bat hori, nire gelara. Eta hor behitu, agertu zait ja, Gmaila, zuzen, Jose Luis Fernández, nova material, ornodunak. Orduan, ikasleak jasotzen du bere Gmailen, jasotzen du korreo bat, esaten, hor dagoela materiala. Bale, baldin badoa gelara, zuzen, bueno, venga, joango gara hemen zuzen, nova material, ornodunak, abrir el material, eta jazta, ja badoa gelara. Korreotik ezin da sartu, ezta? Bai, korreotik sartu naiz. Ezin da materiala ikusteko korreotik zuzenean?
Ez. Egin behar du abrir eta sartzen da gelan, bale? Eta orduan hori ikusten du ja lana. Ikusten du justu lan hori, bale? Bakarrik hori. Ikusten baduzu bakarrik agertzen ornodunak. Bera baldin badoa menu orokorrera, ba noski hori izango dugu betare en el tablón berriro José Luis Fernández ha publicado nuevo material ornodunak, edo baldin badoa el trabajo de clase, ba ikusiko du hor ornodunak lana publikaturi dagoela, bere material, bale? Bete orain, ikasle moduan, momentu honetan, ikasleak bakarrik ikusten du inguru, eta nik sortu dut inguru euskera eta mate. Baina euskera eta maten oraindik ez dago materialik, ez dago ezer jarrita, horregatik ez du ikusten, bale? Horrekin batzuetan, jendea moskatzen da. Bakarrik ikusten dut bat, bai, esker besteetan ez dago oraindik materiala, bale? Orduan, ikasleak ez du ikusten oraindik besteak. Bueno, bai, aprobetxatuko dut baita ere. Hori, edo partekatu dizuetan dokumentuan, bestia, eta, bai, behan badaukazuen link bat, bale? Link horretan bada YouTubeko kanal bat. Hor badaude sailkatuta bideoak Jesuit osoarenak, hor badago Classroom, CITES, Gmail, kontaktuak, dana, bale? Dana. Eta importantea hori, bueno, erreprodukzio zerrendak, Classroom gurasoentzat, hau importantea, bale? Classdojo, Chrome gehigarriak, Matific, kontua, kalendar, aurkezpena, galdetegia, Gmail, bale? Baina egiten badugu Classroom gurasoentzat, hor badaukazu, bada gurasoi pasatzeko, bueno, haiek ikusteko, nola erabili Classroom ikasle moduan, edo guraso moduan, eta azkena nola jaso las notificaciones de Gmail en el teléfono. Hori da, Classroometik bidaltzen dugunean mezu bat, pipi egiteko telefonoak, eta jasotzeko momentu horretan mezua, bale? WhatsAppeko notifikazioak daude bezala, zuzen, jasotzen dutenean mezu bat, eskolakoa, bueno, notifikazioa jasotzeko. El pitido eta ikonoa edo, Gmaileko notifikazioa. Orduan hauek, aprobetxatu aldituzue, hori gurasoi pasatzeko, eta bertan, bueno, pizka bat ja bideratzeko, Classroom erabiliz. Venga, jarretuko dugu. Sortu baduzu materialaren bat, estekak eta sortuko ditugu lanak, bale? Eta hasiko gara, umeek egin behar duten lan batekin. Gauza bada galdeketa duna, izango dira galderak, erantzunak eta besterik ez, baina benetako lana, umeek idatzi behar dute, umeek egin behar dute zegoze, eta gero honik zuzendu. Eta ikusiko dugu nola bidali, eta nola zuzendu gero, bale? Venga, orduan egingo dugu sortu, eta kasu honetan da lana. Jarriko dio deskripzioa, izena. Vale. Sortu lana. Ya está. Bai, crear es trabajo. Gazteleraz agertuko da trabajo? Zer agertzen da gazteleraz? Tarea. Crear tarea, venga, tarea, vale. Venga, crear tarea. Venga, jartzen diogu izena, deskripzioa. Eta gero hori argibide batzu nahi badugu. Baitaren ez eta lan bat izan, berak egin behar duena, nik hemen baitare gehitu aldiot laguntza. Dokumentu batzuk eta YouTubeko jartzen diot material batzuk hor baitare barruan, bera konsultatzeko eta gero lana egiteko. Lana izan alda laburpen bat edo ez dakiz eren, bale? Gehitu aldiot materiala, kasu honetan ez dute egingo, bale? Eta joango naiz orduan, eskuinera. Eta berriro, norekin Gurutxeta ikasle guztiak. Puntuak kontuz por defecto hartzen du 100 punto. Egin nahi badugu beti 10ko puntuazioa, aldatzen dugu eta jazta, bale? Pikatu eta jarri 10. Berriro, epe mugari gabekoa. Izango du epe muga bat, 2 aste barru amaitu edo, aukera entregatzeko lan hori, jartzen diot. Jartzen diot, edo guztien dut epe mugari gabekoa, edo jartzen diot,
egun bat, adibidez, venga, hurrengo astean, 30ean entregatu behar du, jazta. 30etik aurrera ezin du entregatu ja. Egin behar du derrigor aste honetan, bale? Ordua, berdin, aukeratu aldut, zein ordutan, bueno, venga, utziko dut honela. Ordua berdin da, eguna eta nahiko. Venga, gaia, berriro, aukeratuko dut gaia, eta kasu honetan izango da euskera, bale? Euskera. Venga, eta orain, bueno, hemen jarri behar dio zein den lana, egin behar duen lana. Kasu honetan izango da deskripzio bat. Eta orduan, nik prestaturik daukat ja aurretik dokumentu bat. Orduan, gehituko dio. Lehen esan du, bueno, gehitu ez dakizen. Venga, eta non dauka dokumentu hori? Google Drive. Google Drive agertuko zaizkit hori. Igo ditudan azkenak, baina nik bilatuko dut nirea, nire honetatean dago, formakuntza 2021, gurutxeta, eta nik hemen dauka dokumentu bat, haiek deskripzio bat egiteko. Adibide simple bat da, simplea. Eta da, hau, deskribapena. Egin behar dutena da, ikusi irudi bat, eta deskribatu. Idatzi. Zer ikuste duten, eta deskripzio bat egin. Besterik ez, bale? Bale, ia horrela ikusten dugun dokumentua. Bitu dokumentua da, ala, deskribapenarekin. Bera jasoko du horrela, eta hemen idatziko du. Bale? Horren deskripzioa. Jarriko dugu beste bat. Bale. Venga, jarriko... Bueno, egingo dugu beste alde bat, hobeto. Ez egiteko bi lan batera. Bueno, hemen, bidaliko diot deskribatzeko dokumentu bat. Dokumentu hori egongo da partekatuta nirekin. Izango da nirea eta ikaslearena. Baina orduan hemen dago oso gauza importante bat. Ahaztu behar ez duzuena inoiz. Oso importantea. Hiru aukera daukagu hor, iroki horretan. Fitxategia ikus dezakete ikasleek, hori bidaltzen diot, hori materiala baldin bada, bakarrik konsulta. Fitxategia edita dezakete ikasleek, baina kontuz fitxategia berbera, hori da, dokumentu batean lan egiteko gela osoa. Gela osoa lan egingo genuke dokumentu berean. Edo egin ikasleentzako kopia bana, hori da interesatzen zaiguna. Bidaliko dio ikasle bakoitzari kopia bat, berak egingo du bere lana, eta ni jasoko du bere lana. Baina, derrigor, beti ikasleentzako, edo normalean, kopia bana. Bale? Gero ikusiko dugu, egingo dugu eta zuzendu eta bat. Eta hemen, bakarrik falta zaigu beste gauza bat, amaieran. Argibideak. Eta hau baita ere berria da. Hemen, utzi aldiegu ikaslei errubrika bat, jakiteko nola ebaluatuko dugun lan hori. Hori aukerakoa noski. Eta zer egin aldugu, sortu argibidea momentu horretan, edo importatu kalkulo horri batetik, edo berri arabiri oinarrizko irizpideak. Beste eduku batean daukazu beste bat. Importatu, jaitsi baduzu errubrika bat internetetik para valorar las descripciones, eta kalkulo horri batean baldin badaukazue, jazta, importatu alduzue. Sortu nahi baduzue berria, egingo dugu sortu argibideak, eta hemen, badakigu nola doazen, errubrikak, ezta? Joango gara, mailaren izena, hemen dago lehenengo zutabea, lehenengo maila, joan naiz gehitzen. Mailak, jarriko ditut, adibidez, 3 mail, puntuak, 5. Hala, mailaren izena, ona edo ondo, edo primeran. Eta azalpena, egin behar dugun azalpena. Adjetibo asko erabiltzen ditu, puntuazioa primeran, eta ez dakiz zer, errubrikarena, bale? Bigarren mailan 3 puntu, hurrengo mailan puntu bat, eta errubrika baten bidez, jarri aldugu bakoitzean, zer eskatzen diogun, edo nola ebalatuko dugun, bale? Hori behar bada, baita ere gutxitan erabiliko dugu, baina jakitea hor dagoela aukera, Batez ere,
sortea baldin badugu eta jaitsi badugu, hori, interneteko rubrika bat ondo dagoena, deskribapenak baloratzeko, gehitzen dugu como hoja de cálculo, eta jazta, bale? Venga, sortuko dugu lana, berdin badaukago aukera berriro probatzeko eta baina, bueno, sortuko dugu lana, bale? Sortu lana. Venga, eta horrein ikusiko dugu nola jasoko duen, ez dakizue joaten zareten sortzen, bale? Joango naiz behar bada pizka bat astirago eta bango dizuet pizka bat denbora sortzeko nahi baduzu, Bueno, joango naiz beste bat sortzen, ikusteko beste adibide bat, baina, bueno, eta zue bitartean joan altzarete beste bat. Venga, sortuko dut beste bat. Berriro, lana, orain jarriko diot galdera, eta deskribapenean, galdera hauek erantzun eta ez dakit zer, gehituko diot prest daukadan dokumentu bat, eta dokumentu hori, venga, berriro dago nire unitatean, formakuntza 21 eta gurutzeta. Eta hor daukat galderak eta erantzunak. Dokumentua da, bakarrik, erantzun galdera hau. Normalean, gelan egin aldugun edo zein horrelako fitxa bat, ezta? Zein da Euskadiko hiriburua, zein bat urralde ditu Euskal Herriak, zein da Bizkaiko hiriburua, jazta. Hori dira galderak, eta jazta. Berdin, ikasle guztiak, puntua jarriko dio Tamar, epe mugarik ez du jarriko, gaia, venga, jarriko dugu inguru, ez eta gizarte izan edo horrelako hori, ezta? Argibidea gehitu ala ez, eta pinpin, bai kontuz berriro, eta bitu, niri eia pasatzen zait. Gordetxera, kopia bat egin gabe, beti, oso importantea, egin ikasleentzako kopia bana. Venga, eta sortu lana. Venga, baditut bilan, bidalita ikasleari. Bale? Venga, joango naiz ikaslearen kontura. Bueltatuko naiz ikaslearen kontura, hor nago bere gelan, hemen jartzen duzu actualizado el flujo de actividades, baina bitu, ez dira publikatu oraindik, orduan batzuetan, eta gertatuko zaizue, kargatu behar da horria berriro, Goian, refreskatu horria, bestela, ni banengoen hor geldirik, ez dakizen bat denboratan, eta orain bai, kargatxerakoan berriro, agertu dira. Venga, ikaslea naiz. Publikatu dit lana, deskripzioarena, eta ikasle moduan hor nago. Ikusten dut lana eta dokumentua. Hemen dago dokumentua, zabaltzen dut, eta hemen, hasiko naiz idazten. Ai, mierda. Vale. Hemen kontu batzuetan, titin. Ai, jaisten banaiz. Zango da. Venga, pues, erraitik ez. Duzu egiten. Joder. Venga, no sabe. Bueno, joder. Bueno, suposatzen da, agertu behar zela, behan, deskribapenak egiteko, eta ez jaitsi irudia, biziketa. Bueno, ara, zer. Hori dago Driven, Ez baina, ikasle irantzun zaio. Ikasleak erantzun du Drivenetik, zabaltzen du dokumentua Driven. Ez, ikasleak zabaltzen du dokumentuak Larrunetik. Eta jazta. Ez da ezertarako Drivera joan behar, ez da ezertarako inondik mugitu behar. Horregatik esaten nuen lehen integratzen zirela, 3 edo, bale? Orduan, berak, zabaldu du dokumentua Larrunetik, zabaldu du desde talón de anuncios. ¿Vale? Zabaldu aldu baita desde el trabajo de clase, baina berdin da. Bueno, hasiko da deskribapenak, ¿vale? Hala, oso polikan. Amaitzen du egiten, ikasleak amaitzen du egiten deskribapena, amaitzen du egiten lana, eta ez du ezer egin behar,
Worden edo dokumentuetan eta Google Suiteko aplikazioetan gauza guztiak gordetzen dira automatikoki. Ez daukago inoiz hortik guardar botoia edo horrelakorik. Eta normalean agertzen zaigu hemendik. Se han guardado todos los cambios. Vale? Orduan ez dago inolako problemarik. Berak ez du ezer egin behar, bakarrik amaitzen duenean itxi dokumentua, bueltatzen da aurreko lehiora eta egiten du entregar. Ya está. Hemendik ere ikasleak gehitu aldu dokumentu bat, Suposatu lan batean eskatzen diogula una presentación de PowerPoint. Egiten du ordenagailuan, pin, eta gero hemendik la añade o la crea en ese momento, ¿vale? Añade. Él también puede añadir documentos de Google Drive, puede añadir enlaces de Internet y puede añadir archivos a sus trabajos, ¿vale? Ikasleak. Bueno, kasu honetan ez, entregatuko du. Vale, se asegura junto, vale, entregar. Venga, ikasleak entregatu du, eta orain, bueltatuko naiz berriro irakasle moduan. Vale? Berriro nago irakasle moduan. Momentu batean eman aldu ikasle eta irakasle moduan batera nagoela batzuetan, eta zerazte borrazte. Ez, baina bietan nagoelako, Bestela, irakasle moduan, nik bidali diot lana, eta irakasle moduan itxaron behar dudan gauza bakarra da, bueltatzea lan hori. Hemen daukat, ja. Bueno, hemen daukat. Deskripzioa sakatzen badut, ikusten dut, 2 entregatu dutela, ja. Ez dakit zobetariko bate bada bete duen, edo ez dakit nor gehiago. Baina 2 entregatu dutela hori, ja. Vale? Sakatzen badut, 2 entregatutakoak horretan, agertzen zait, nork entregatu duen. Ikasle 0 bat, eta Ikerrek ere entregatu du. Vale? Hemen daude entregatuta daudenak, esleituta daudenak, oraindik entregatu gabe daudenak. Vale? Eta hemen daukat ikasle 0 bat, eta Iker. Venga, zuzenduko dut. Sakatzen dut gainean, eta hasiko naiz zuzentzen bere lana. Eta hemen bai, orain importantea egingo duguna, Importantea eta berriro, interakzio hori, feedback hori, ikasle eta irakaslearen artean. Hemen oso importantea eta oso erabilgarria, Oso. Bueno, hemen, lehio honetan, jarri aldiot, nota ja eta ez dakiz zer, baina noski, ikusi behar du, zer egin duen. Bueno, hemen badaukat una vista previa. Hemen badaukat zutabe bat, ez dut ikusten dokumentu osoa, hobe zabaltzea dokumentu osoa. Orduan sakatuko dut hemen, eta zabalduko dut dokumentu osoa. Bueno, ez, hemen, laukian eta gezian, bale? Lauki txiki horretan, eta gezian. Hor dago, ikaslearen deskribapena, bale. Eta bera jarri du oso polita da. Venga, orain datoz nire iruzkinak edo nire zuzenketak. Eta hau bai importante, bale? Suposatu, hau ezai gustatzen, edo polita jarri du, egingo dugu errezena. Polita, txarto jarri du, hartzen du testua, eta hemen, testua selekzionatzerakoan, aukeratzerakoan, zabaldu zait gehi bat, eta da gehitu iruzkina. Gehituko diot iruzkina, eta jarriko diot zer dagoen txarto hor. Akats ortografikoa baldin bada, jarriko diot ortografia. Baina iruzkina izan alda edo zeina. Parrafo oso bat hartu eta esan aldatu hau, hobeto egin alduzu. Edo, honek ez dauka zer ikusirik egiten ari garenarekin. Edo zein iruzkin egin aldi oso edo. Vale? Egiten diot ortografia aldatu behar duela, iruzkin du. Eta jazta. Eta, jazta. Egin da, berriro ez dut ezer egin behar. Batzuetan, azte zarete partekatu, ez horren partekatu behar dut. Ez dugu ezer egin behar. Egin diogu iruzkina, izten dugu dokumentua, bueltatzen gara horri honetara, eta esaten diogu itzulirana. Vale? Eta itzulirana. Zuten hori nahi nira, gotxa. Zeinetan?
Bai, badakite, bai, utzi dut kanal edo abierto. Venga, bueltatzen gara. Vale, bueltatu diot lana ikasleari, vale? Bueltatu diot eta orduan berak ikusi behar du, venga, entregatuta. Bueltatuko gara ikasle moduan. Ikasle moduan, joango da bere gelara, eta al trabajo de clase, eta ikusiko du deskripzioa, vale? Bertarea, uste du bueltatu dio da, ez da? Bai, venga, hor dago ja iruzkina, berak zabaldu du bere lana, noski, Gmailen ere ez jaso du mezu bat esaten bueltatu dio da lana, vale? Dakiteko, bueltatu dio da. Baina ni joan nahi zuzen klarrunetik, ikasle bezala. Eta hor dauka, markatu dit polita eta jarri dit ortografia. Bueno, venga, aldatuko dut, bueno, ez jarri, vale? Edo zein gazala, utziko du polita. Ya está. Eta zuzendu duenean, esaten du, vale, ematen dio altik, berak zuzendu du ja, ematen dio altik, vale? Esateko ja, konpondu duela. Berriro izten du bere lana, eta berriro entregatzen du. Vale? Vale, ematen du gauza pilo direla, baina gauza batzuk dira irakaslearenak, beste batzuk ikaslearenak, Vale? Gu kontutan hartzen badugu bakari, irakaslearena da lana egin, lana zuzendu, eta, bueno, ondo dagoenean zuzenduta ja, ikusiko dugu zer egin, vale? Venga, joango naiz berriro irakasle moduan. Eta irakasle moduan, badaukatilo entregatuta. Orain ja bai, ikusiko dut ikasle 0 bat horren lana, berriro zabalduko dut handi botoi honetan, ikusiko dut egin duela eskatzen nion aldaketa, bale, jazta, itxiko dut lana, eta jarriko diot nota. Jarri aldiot nota hemen bertan, jarri aldiot nota, edo ni nahiago dut, beti jartzea nota, nahiago dut jartzea hemen bertan, bale? Hau itxiko dut, eta jazta, joango naiz gelara, eta hor jarriko diot nota, bale? Hala, suposatu oso ondo zegoela, jarriko diot 8 bat, eta 3 puntuetan esango diot itzuli. Berak esaten dit, hori, jakinarazpen mezu bat ailegatuko zaiola ikasleari notarekin edo, gehitu aldiot iruzkin pribatu bat, oso ondo egin duzu lana, horrela jarraitu eta ez dakit zer, eta itzuli. Vale? Eta jazta. Berak, ikasleak, jasoko du nota, ikusiko du lana, eta jazta. Eginda, bale? Beste guztiekin, berdin. Eta orain, baldin bagoaz, a las notas, ikusiko dugu nola poliki-poliki, joango diran betetzen, nik zuzenduta ditudan lan guztiak. Badauka ja hor, galderak eta deskripzioa hori zuzendu diot, 8 bat jarri diot, eta aragertzen da nota. Bale? Besterik ez hemen, lanarena daukari importantea da hori, interakzio hori nik iruzkinak egiteko edo zuzenketak egiteko, berak konpontzeko eta berriro bueltatzeko. Eman aldakazua batzuetan bueltatzen diozula 2 edo 3 aldiz ondo gora arte, ez da? Baina, bueno, edo lehenengoan ja puntuatzen diozu eta jazta eta diozu bueltatzen. Ez diozu aukera ematen hobetzeko, baina, bueno, hori gero ja, lanaren arabera edo momentuaren arabera, bale? Hori da lana, Lana. Zen ordu da? Venga, goita hoi. Vale. Hori da lana, venga, zalantzak honekin. Venga, zalantzak ez badago, zalantzarik ez badago. Beha badautziko dugu berriro 5 minutu, ez dakizoen artean frogatzen ari zareten, Batek besteari bidali lana eta egin edo horrelakorik. Hemen batzuk adibidez sartu dira nirean, entregatu dute 3, vale?
bestela sartzeko ja lan galdeketa dun barruan, pizka bat ikusteko gaur, ez osoa, bihar ikusiko dugu ja osoa, eta izango duzu ordu bat, behar bada zuen gela ja antolatzen joateko, eta bar, bale? Venga, galderarik ez? Bueno, hemen baitare, aukera importante bat. Notak, deskargatu alditugu beti, haun estel. Eta ordenagailuan izan, gero kudeatzeko ordenagailutik, beste batean, nahi badugu, bale? Normalean, nik esango nuke, notak jaitsi alba ditut, izango da hemen, ez da, notak barruan, ez, bale? Ez dakit zergaitik komplikatzen duen pizka bat, edo zergaitik bilatu duen beste leku bat, klarrunek hori egiteko. Hemen daukat roju bat, torka bat, baina zakatzen badu da lehen ikusi dugu lehioa. Ezaugarriak edo, ezaugarri horrokorrak. Eta orduan notak jaitsi beharko ditut aurretik geunden lehiotik. Justu nota jartzeko lekuan, baldin bagada adibidez ikasgelako lanan eta ikusten badugu edozein lan berdin da ikusten badugu, hor, lehio honetatik, nota jartzen dugun lehiotik, hortik jaisten dira. Hor dago berriro torloju bat, eta sakatzen badugu orain beste menu bat dago. Eta da, kopiatu kalifikazio guztiak Google kalkulo horri batean, deskargatu CSV, baina deskargatu CSV ez du gomendatzen. CSV artxiboak pizka bat arraroak dira, eta zabaltzeko zailak. Zabaldu aldira ez telekin, baina gauza pauso batzuk jarraituz, eta pizka bat, ez dut esango komplikatua, baina eske pauso batzuk jarraitu behar dituzu. Normalena da, esatea, kopiatu kalifikazio guztiak Google kalkulo horri batean, lehenengo aukera, eta hor, generatuko da Excel edo kalkulo horri bat, nota guztiekin. Hemen daukagu ja zerrenda osoa, eta Excel horri batean, galderak ariketa, notak, deskripzio ariketa, notak. Badaukagu beti hor, eskura izateko bestera batean. Bada ohituta gaude, eta hemen jake kudeak aldu gogoeto, kopia-pega egiten, edo mediak, edo horrelakorik, kalkulo horri baten barruan. Gauza bakarra eben, eta kontur baitare horrekin, eskatzen diodan bakoitzean, berriro eskatzen badiot, eta berriro horrengo gonean, normalena da pentsatzea, joango da montatzen en la misma hoja, ez da? Ez, sortzen du berri bat bakoitzean. Orduan, eskatzen badiogu 10 aldiz nota horiek, 10 artxibo desberdin izango ditugu. Eta batzuetan hor pizka bat galdu. Azken finean da begiratzea datarekin zer izaten azkena, ez da? Edo zabaldu duzunean azkena, beste leku batean gorde edo. Baina kontuz horrekin, batzuetan ikusiko dituzoilako, hori, Excel pilo bat, edo kalkulo horri pilo bat, notekin. Hemen gaudenez ja eta horrekin hasi baino lehen, baitaren, hemen badaukagu, non dago? Notak, Ala, hombre. A ver, non dagoen, hemendik agertu behar da. Joder. Hemen agertu behar zen, esteka bat, ez dakiz gaitik ez orain, esteka bat, a Google Drive eta al kalendar. Zuek agertzen zaizuen? Zuek badaukazu, nik ez dakiz gaitik ez. Hemen, batzuetan egiten ditu gauza raroak, lehen hor hartzeko YouTube link bat arazoak. Zuei agertzen zaizu hemen, Google Drive eta Google Calendar, bale? Zuri bai. Ai, behar dago, benetan. Bueno, bale.
hemen, bai, bilatzen nintzen hemendik ez da begiratu horra bera. Bueno, hemen badaukagu lotura Meet egiteko konferentzia bat, sortzeko, Google kalendarrera, eta hor sortuko ditugu bada deialdiak edo hori, zeo zer egiteko egon batean, eta ikasgelaren Drive karpeta. Lehen esaten dizuedana, beti daukagu umeek, ikasleek egiten duten guztia eta guk egiten dugun guztia gordetzen da Drive karpeta batean. Ez duzu ez da begiratu behar, bada bakarrik begiratuko duzu honetarako. Ikusteko, non utzi duen, hemen dago, deskripzioa eta guztiek, guztien deskripzioak edo, batzuk egongo dira eginda beste batzuk ez, baina hor, karpeta horretan, galderak eta galderak barruan, agertuko dira baita ere, dokumentu guztiak. Orduan hor bertan gordeta daude, zure Drive-en karpetan, gordeta daude guztiak, bale? Normalean badaude unitatean eta Classroom karpeta edo horrelakorik, ni badaukapio bat, bale? Baina hortik agertuko dozaizue Classroom, hemen, eta Classroom barruan, egongo dira guztiak. Nik hemen ditudan gela guztiak, zuen gela, gurutxeta hemen dago, bale? Eta hor, badaude, deskripzioak eta galderak. Eta hemen normalean, agertu behar ziren, hemen, agertzen dira kalifikazioak. Horrekin baita ere kontuz, Bitu nora, bidali dizkidan, notak eskatzen dizkiodanean, bidaltzen dizki nota guztiak a la karpeta de YouTube. Normalena YouTube de Classroom. Normalena izango litzateke, bakoitza bere karpetan sortzea. Zue baldin badaukazu gurutzeta karpeta, gurutzeta gela badauka bere gurutzeta karpeta, eta hor bertan gorde beharko zuen baitare notak edo. Baina ez, nahazten ditu guztiak. Bitu hau da gela bat, hau da beste gela bat, hau da beste gela bat, orduan horrekin kontuz. Bosgarren mailako gela, gero hemendik arteagabitea gela, beste froga bat, hemendik egongo zarete zuek, 6. maila, nahazten ditu guztiak. Baina, bueno, izenarekin ondo kontrolatu aldo zuek, zein den beharko duzuena, bale? Horretarako bakarrik bada saltuko zarete Drive-en, Ikusteko, bilatuko dute egin dudan notak edo. Venga, hasiko gara sortzen lan galdeketa dunak. Eta hemen, esperientzia daukazue, formularioekin? Egin dituzue formularioak, sortu dituzue inoiz? Venga, bale. Orduan joko gara, poliki hasi, bueno, dela den, 0tik eta ikusiko dugu, bale? Venga, lan galdeketa duna. Lan galdeketa duna sortzeko, hori dira, formularioak, askotan jasotxe ditugunak, zeo zer baloratzeko, edo gure iritzia emateko zeo zeri buruz, askotan bete ditugu. Bete askotan, bale? Egin, bera bada inoiz ez. Venga, jarriko dugu zena formularioari edo lanari. Horein jarriko du batuketak. Eta egiten dut hau erretzena delako. Eta argibideak, zeo zerak saldu nahi badiet. Gehitu berdin, berriro, gehitu aldio materiala, berriro esteka bat, berriro YouTube bideo bat, eta esan, hau ikusi eta gero, edo hau aztertu eta gero, bete galdetegia. Edo egin aldugu, ezer gehitu gabe. Hemen sortu da ja imprimakia, badaukago ja imprimakia zuzen editatzeko, hemen dago aukera importante bat, kalifikazioak importatzeko aukera, hori da emango dit nota, zuzen, kuestionaria zuzenduko da automatikoki eta bidaliko dit nota zuzen. Eskuinean daukagu betikoa, puntuazioa eta bar, bakarrik aldatuko dio puntuazioa esazteko, eta joango naiz imprimakira. Sakatuko dut imprimakian, eta zabalduko dut imprimakia. Bueno, hemen ja gaude, eta behitu, esaten ez badute zen zuek ez da enteratu hori. Baina, atela gara Classroometik eta bagaude formularioetan, baina ez da. Venga, lehenengoa, eta niri baitari azten zaizkedan askotan, izenak aldatu, Bestela gero, beti blankuiz, ez dakize bat aldiz. Venga, batuketak.
aldatu hor goian izena, eta aldatu hemen baita ere. Vale. Venga, jarri diot izena, bi lekuetan. Hau da, nik ikusiko dudana, artxiboaren izena, vale? Eta hau da, ikasleak ikusiko duena, zer egin behar duen. Batuketak egin behar ditu, vale? Bueno, hasiko gara galdera gehitzen. Eta badaukagu ja lehenengo galdera. Untitled question edo dakiz zer, eta badaukagu lehenengo galdera sortuta, bueno, sortuta egin gabe, baina bai sortuta, vale? Venga, ikusiko ditugun aukerak galderak egiteko. Erabiliko dugu bakarrik bi edo hiru, bera da gehiagorik ez, baina baditugu aukera batzuk. Eta aukerak dira, por defecto ateratzen da aukera nitzak, baina sakatzen badugu irukian, planteatu aldiegu erantzun labur bat, planteatu aldiegu paragrafo bat, erantzun luze bat, paragrafo batean eginda, aukera anitzak, kuadroak eta goitiberako zerrendak. Hemen bakarrik dago desberdintasun bat. Aukera anitzak jartzen badion, bakarrik aukeratu aldu erantzun bat. Vale? Kuadroak jartzen badiot, bat baino gehiago aukeratu aldu. Suposatu, zeintzu dira animaliagoen artean, zeintzu dira ornodunak. Jartzen duzu bi ornodun, bi ornogabe, eta badauka aukera bi hartzeko. Hori da desberdintasuna. Goitiberako zerrenda bakarrik da gauza bera, baina beste era batean agertzeko, agertzen da barrita bat, sakatzen du barritan eta agertzen dira aukerak. Pikatzen du bat eta jazta. Bakarrik pizka bat aldatzeagatik, el entorno edo, ez egiteagatik beti gauza bera. Kargatu fitxategia hori, fitxategia bat kargatzeko. Eskala lineala da valorazioak egiteko. Jartzen dugu eskala lineal bat, del 0 al 10, arrastratzen du, pin, hala, zer egitu zaizu gaurko lana edo, hala, pin, arrastratzen du, eta kito, baloratzeko. Aukera nitzeko zareta eta zareta kuadraduna ja, pizka bat, hori behar ditugu ikusiko, pizka bat aurreratugu, hori dira, lauki normal batean, suposatu lauki batean, taula batean jartzen baduzu bari, berriro. Ornodunak, ornogabeak, eta hemen animali batzuk, eta badoa pikatzen, eta jartzen dut bakotxa, bale? Horrelako zareta bat, aukera batzuk egiteko, gai bati buruz. Venga, baina ikusiko ditugu gehien erabiltzen direnak. Bale? Venga, hasiko gara. Erantzun laburrarekin, eta erantzun labur esango da hitz batekin normalean. Kontrolatu nahi badugu erantzuna ondo. Venga, hemen egingo ditugu pauso antzeko batzu guztietan, Eta hemen hori importantea hartzea pausoak, galdera sortzeko, eta gero esateko zein den erantzun ona, zein dagoen ondo. Esan behar diogu, berari, formularioari, zein den erantzuna. Bueno, basiko gara orduan. Untitled question. Eta beti pikatu gainean, Batzuetan aurkitzen du jendea hemendik pikatzen hemendik, beti testu gainean. Eta jarriko dugu bi gehi bi. Hala, zenbat dira, bi gehi bi. Jazta, galdera erreza eretagatik, izan. Erantzun laboraren testua, bueno, zer, venga. Erantzun balia dozkoak, kendu, bale, hemen ez dugu zer gehiagorik egin behar, zenbaketa bat. Bale, hemen, importantea, derrigorrezkoa izango dena, ez, hori bai. Egin nahi behitugu galdera guztia derrigorrezkoak, ezin du bidali formularioa amaitu arte guztiak, guztietan pikaturik derrigorrezkoa. Eta hemen, badago beste menu txiki bat, azalpena eta erantzunen validazioa, hori dugu zer egingo. Gero beste motatako galderetan, bai, agertuko da beste menu bat. Bueno, horrekin nahiko jartzen dugu galdera, erantzun laburra mota eta derrigorrezkoa. Baina orain ezin behar diogu, zein den erantzun ona, bale? Eta jarriko diogu erantzunen gida klik, eta hor badaukagu jartzeko zein den erantzun ona. Eta jarriko dugu lau. Hori da ondo dagoen erantzuna. Bale? Normalean jarriko dugu bakarrik erantzun bat, ona bezala, baina jarri dira gehiago. Suposatu hartzen dugula hau, baita ere. Hau, hala, lau, onartzen dugu baita ere. Edo suposatu, hala, zein da Euskadiko hiriburua, Gasteiz, nola onartuko dugu Gasteiz? Ondo idatzita, edo biak ez onartuko dugu, edo biak zetak onartuko dugu?
onartu nahi baditugu, nahiz eta akaso ortografikoa izan, hemen jartzen ditugu, onartzen ditugu guztiak. Vale? Normalean hori izango da bat bakarrik, baina, bada espada, momentu batean, onartu ditugu. Eta gero bakarrik, puntu bat emango diot. Ondo egiten badu, puntu bat emango diot. Vale? Egingo dugu pare bat bakotxetik, pizka bat lasa ikusteko. Venga, bai, hasta jarri diot zeintzu diren erantzun onak, eman diot puntu bat, eginda. Vale? Badaukat eginda galdera bat. Vale? Venga, egingo dugu beste bat erantzun laburrarekin. Paragrafoarena izango da berdina, baina paragrafoarena ez du zuzenduko. Paragrafo bat berak ezin du zuzendu. Hori bai zuzendu behar duzuzuk. Vale? Eta paragrafo batean ez duzu jarriko, eske jarri behar du justu hau, ezta? Orduan, paragrafo luzearenak izango dira berdinak, baina ez da egongo erantzunen gida, eta jazta. Venga, egingo dugu beste erantzun labur bat. Bueno, venga, lehen gehituko dugu beste galdera bat. Eta horretarako erabiliko dugu hemengo menu. Hor dago gehi bat, takatzen badugu gehi, galdera berri bat. Behan, importatu galderak, beste imprimaki batetik importatu aditu galderak. Vale? Gehitu izena da azalpena, gehitu irudi bat, gehitu bideo bat. Gehitu aldiogu galderan, bideo bat, edo esteka bat interneten, edo erlakorik, informatzeko eta gero erantzuteko. Hor egingo dugu. Baina, venga, hori interesatzen eguna, beste galdera bat. Gehitu galdera, eta badaukago hemen ja, bigarren galdera. Venga, jarriko dugu berriro erantzun laburra, egingo dut orainarin, hori esango da 3x3, vale, esango dio derrigortzea dela, joango nez erantzunen gidara, jarriko diot zein den zuzena, zei, emango diot puntu bat, eta jazta, eginda, badaukat galdera. Vale? Bigarrena oso harin egin dut, baina, bueno, nahiko intuitiboa da baita ere, ezta? Importantea erantzunen gidako hori, beti jartzeko zein dagoen ondo, eta beti markatu derrigorrezkoa dela. Vale? Venga, aukeran hitzak. Hau da, askotan erabiliko duzuena. Askotan. Normalean egiten ditugu beti horrelako testak aukera batzuk ematen, ezta? Venga, jarriko dugu orain. Galdera izango da 5x5. Orduan hemen ditu ja aukerak. Ez da bakarrik bat agertzen, baizik eta batzuk. Eta joango nez jartzen, nik emango dizkiodan aukerak. Venga, lehenengoan jarriko dugu ondo, 10, pikatu bigarrenean, gehitu aukera 12, pikatu hurrengoan, 9, pikatu hurrengoan, 8. Eta horrela dituzuenak. Normalean egiten dugu beti laurekin edo, ezta? 3 lau aukera eta kito. Lau normalean. Ba, venga, baditu lau aukera ja. 10, 12, 9 eta 8. Derrigorrezkoa egingo dut. Hori ahaztu gabe, lehenengo gauza. Eta nik hemen orain bai egingo nuke gauza bat beti, 3 puntuetan. Orain menu hori aldatu egin da. Eta hor agertzen da aukera bat, erakutsi ausaz aukeren errenkera. Hori da, aldatu ordena. Egiten duen bakoitzean ordena hau aldatu. Batzuetan ematen diegu lan bat, eta txartu egin badu, bidaltzen diogu, bueltatzen diogu eta berriro egin. Batzuetan, lehen jarri nuen lehenengoa eta ezen, horren jarriko du bigarrena. Ez, nahazteko beti. Ez agertzeko beti orden horretan, bezik eta zabaltzen den bakoitzan, orden hau, hori, nahazteko. Bueno, hori, erakutsi, hausaz. Venga, badauka, derrigorrezkoa eta nahaztuta, erantzunak, berriro joango naiz, erantzunen gidara. Eta orain, emango diot, berriro, zein dagoen ondo? 10. Zenbat puntu? 1. Ya está, ¿vale? Esan dio zein dagoen ondo, 10koa eta puntu 1. Ba, ya está, berriro egin da. ¿Vale? Ya está, baditut, 3 galdera. Venga, egingo dugu beste bat,
joder. Venga, bai, amaitzeko, eta bi pasatuko dugu, hasiko gara hori pasatzen bihar, Hau importantea, momentu batean izango da gehien erabiliko duzuena. Testak egiteko, ebaluatzeko, eta bar, Ikusiko dugu beste bat, eta amaituko dugu, gehituko dugu galdera bat, bakarrik ikusteko desberdintasuna. Venga, aukera nitzak. Horrein hartuko ditugu, kuadroak. Eta hemen, lehen esan dizuet. Aukera bat baino gehiago hartu aldute. Venga, jarriko dugu orain galderan. Hala, 6 gehi 6, eta jongo gara jartzen aukerak. Adibidez, 12. Baina bigarren aukeran jarriko dut 10 gehi 2, eta hemen jarriko dut 8, eta hemen jarriko dut 14. Gogoratzen da, 2 daudela ondo, eta? Orduan emango diot aukera, 2 horiek aukeratzeko, berak ere. Venga, berriro, egingo du derrigorrezkoa, esango diot nahasteko, eta jango naiz erantzunen gidara. Eta hemen markatuko ditut, daudenak ondo daudenak. 2, 12 eta 10 gehi 2. Biak daude ondo, ezta? Ba, berriro, puntuak bat. Bale, eta eginda. Bale, badaukal dago galdera. Ba, berriro, suporatu amaitu dudala ja. Bale, egiten formularioa. Eta hemen, berriro gertatzen zaizue askotan. Oi, orain bidali, ez da? Ezerrez. Berriro, ezerrez. Automatikoki gordetzen da dana. Ez dugu ezer egiten. Izten dugu formularioa. Eta orain bai, bueltatu gara formulariora lanera, eta orain bai, sortu lana. Vale? Itxi dut formularioa, bueltatu naiz bere lehiora, eta orduan bai, esaten diot, sortu lana, eta akabo, jazta, eginda. Vale? Venga, biharko, bebadazue jaso duzue, bai, gonbidatu izabetenez, saiatu, denbora bat baduzu, minutu bat da, erantzute. Formularioa. Eta biharekin pasatuko ditugu, hauek, formularioak eta nola jarri lanak eta bar, ikusiko dugu nola jasoko ditudan notak zuek betetzen badituzue, ikusiko dugu ja pizka bat nota nola kudeatu eta gauza pare bat gehiago, eta praktika egingo duzue. Hasiko zarete bada zuen gela ja pizka bat pentsatzen nola sortu, hori, gai bat pentsaturik baldin badaukazu hurrengo egunetan lantzeko zeo zer prestatu, materialaren bat edo galtetegiren bat edo haulako lantxo txiki bat, bada, bueno, hasteko erabiltzen ja edo mareiatzen. Eta bihar komentatuko dugu, batez ere baita ere, baina ordua da, erabilera, lehen komentatu didate, eta aurre eskuntzen ikusten duzu, ni gomendatzen dut leku guztietan. Baina gomendatzen du batez ere izateko plataforma bat, komunikazio esateko gurasoekin ja betirako. Betirako, sartzen direnetik 2 urtetan, joaten direna arte 6. mailan, badaukate e-mail bat eta badaukate komunikabide bat. Eta egiten badituzu komunikazio guztiak hemendik, nahiz eta 2 urtekoei. 2 urtekoekin edo zerabiliko hainbeste lan bidaltzeko. Baina bai, pizka bat gurasoak ohitzeko, noizean behin bidaltzen diozu. Aizu, ikusi bideo hau umeekin, oso ondo dagoela. Aizu, begiratu herri hau eta jolas honetan. Pizka bat ohitu ja gurasoak erabiltzen. Eta gurasoak jasotzen mezuak horren bidez, bueno, hori jasoko dute Gmailen bidez. Txosten hori jasotzeko, vale? Eta batez ere hori, izateko ja plataforma bat eskolan, ala, maitzeko, entzun baduzu Office 6.5, Office 6.5, hori da korreoa, bidali diguten korreoa delegaritzatik, hortik kudeatzeko hemendik aurrera dana, eta suposatzen da, hor baita ere ikasle bakoitzak izango duela bere korreoa, delegaritzako korreo bat, .eus, eskuntza.eus, edo dakizen. Eta hori da erabila ona daukan bakarra. Suposatzen da emango diotela, 2 urtetan sartzen direnean, emango diote korreo bat, une bati, eta mantenduko du bere ikasketa guztiak amaitu arte, unibertsitatean eta bar. Hori da gauza bakarra. Kontaktu hori beti berdina izatea. Nire ustez Office hori 6.5
gauza bakarra da ona dena. Bestea da hau. Office 365 da hau, baina komplikatuagoa. Askoz komplikatuagoa. Hor dago Teams aukera, Classroom beharrean, baina ez daukaz ikusirik. Eta hau da simple eta erreza eta... Orduan, hori, haur hezkuntzatik, nire komentatuko dugu. Jose, postu behar dugu. Ja. Hiru gutxi dira ika, jendea joaten ari zaigu. Baina Bihar gehiago. Akzesoa eskatzen du, Solitud de akzeso. Ni saiatu ez betetzen edo ezin da bete. Venga, bihar arte. Bihar arte.